Kaixo guztioi ongi etorri, gaur One Piece gutun azal kaxa bat irekiko dugu. Panini kromo bildum hau atera du. Laster aukeratuko dugu One Piecen gutun bilduma berria. Bitartean gozoa dezagun kromo hauen irudi politez. Hutsa osoa ez da kromo errepikaturik atera. Hurrengo egunetan zabalduko dugu albuma. Bideoa gustatzen bazaizue, ez ahaztu like ematea. Zuen babesa oso garrantzitsua da gurentzat. Bioderik galdu nahi ez baduzue, arpidetu kanalean. Eta zaiguzue iruzkinetan zer bideo mota egiten nahi duzuen. Bai, orain disfrutatu. Gauza, oso politak dira irudiak, guri asko gustatzen zaigu. Zaiguzu, ia gustatzen zaizue, guk hainbeste.